Kaixo, nik seigarren mailako ikasle bat naiz. Eta Urandereño proposatu digu Panpin Kutunena, liburu kutunena eta gure abesti gustukoena, no? Ekarri. Eta hau da nire liburu kutunena, Sagrario Quinto idatzi du eta Los días de Castro-Sil deitzen da. Eta bi aldiz irakurri dut. Eta hau da nire Panpin Kutunena, bi urtekin nire aita erosi du eta asko nahi du. Eta orain, abesti. Eta hau saltzatek iradetzen da eta hasten du Anders, no zen hau. Eta hau izan da.